Gaueko 11:17 pronostikoak bete dituzte Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak eta 22-16 irabazi diete Peio Etxeberria eta Rezustari Hendaiako Daniel Ugarte pilotalekuan. Gogora ezagun binakako txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaskako 11. jardunaldiko bigarren norgehiagoka izan da. Lehenengoa Getarian jokatu dute Jakak eta Izuetak Zabala eta Martijaren aurka. Eta bertan Zabala eta Martija izan dira garaie 22-19, kasu honetan 22-16 irabazi diete Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak. Aipatu bezala pronostikoak betez gogora ezagun aurreko jardunaldian, batetik Peio Etxeberriak eta Rezustak galdu egin zutela Mungian Elordi eta Zabaletaren aurka, eta galdu egin zuten Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak ere Laso eta Albisuren aurka. Lizarran bi bikoteak aurreko jardunaldiari dagokionez dinamika txarrean iritsi dira, baina oso bestelako egoeraetan, Eta, partida hasiera bikaina egin dute Etxeberriak eta Rezustak, batez ere Beñat Rezustarekin zeuden zalantza gehien, azken finean askotan jokatu izan duen Hendaiako Daniel Ugarte pilotalekuan, eta normalean behintzat ez zaizkio norgehiagoka oso onak atera Bergarako atzelariari, baina gaurkoan hasiera mintzat oso ongi ikusi dugu pilotari ematen, frontisa bikain baliatzen, eta aldiz Jon Mari Ezkurrena ezin agindu, askotan ibili behar izan du erreboteko zulo horren inguruan, eta horrek noski Larrazabali ez dizkio lanak errazen. Larrazabalen ezaugarrientzako egia esan ez da pilotaleku egokiena behar bada Daniel Ugarte pilotalekua, azken finean lur azkarra du, frontisa azkarra du, eta jartzeko ere aurrelariarentzat ez da bat ere erraza, eta are gutxiago defensan aritzeko. Hori bikain baliatu du Peio Etxeberriak, gogora ezagun lehen itzulian ere Barainainen jokatu zutela elkarren aurka bi bikote hauek, eta orduko hartan Peio Etxeberria ideiak oso argi zituela kantxaratu zen, erabat erasora ezkerra airearen bila, eta minik eragarri egin zion Iker Larrazabali. Gaurkoan behar bada abagune gutxiago izan ditu, baina izan dituen horietan ongi markatu du, eta Zabaletik min handia egin dio ezker gantxoaren bidez Peio Etxeberriak Iker Larrazabali, eta 12 eta 4 iritsi dira lehen etenaldira, egia esan hasiera bikaina eman diote aipatu moduan, eta Larrazabal eta Mari Ezkurrena ohituta daude jada txapelketa honetan zehar norgehiagokei buelta ematera, eta horretara derrigortuta zeuden. Hala ere, bigarren zatia oso bestelakoa izan da. Beste pilota bat atera dute, Larrazabal eta Mari Ezkurrenaren ezaugarrientzat askoz ere egokiagoa, eta horrekin min handia egin dute urdinek, min handia egin dute. Batez ere, atzeko kuadroetan Jon Mari Ezkurrena jada dominatzen hasi da, ia une oro laugarren lauterdi 5 kuadro horien artean ikusi dugu, hortik noski Jonek eman egiten dio, eta naiz eta Beñat Rezustak eutsi dion zenbaitetan, baitakigu Beñat Rezusta harria baino horragoa dela atzeko kuadroetan pilotari eutsi, eta ematen dionean ere eman egiten dio, baina eusten ere sekulako defensa harrigarria duen pilotaria da, baliabide asko ditu atzeko kuadro horietatik Bergarako atzelariak, eta gaurkoan ere, hortikan lanak eman dizkie, baina bigarren zatian haizea alde izan dute urdinek, Mari Ezkurrenak atzean agindu egin du, eta Larrazabalek aurrean esan beharra dago asmatu egin duela. Erremate asko egin ditu, baliatu behar zituen abaguneak baliatu ditu, boleaz esango nuke ere min ikeragarri egin duela Amurrioko aurrelariak, eta nolabaitean esan daiteke bigarren zati horretan Jon Mari Ezkurrenak agindu izana ederki baliatu duela. Berak atera behar zituen babak eltzetik, horrelakoetan aurrelaria da arriskatu behar duena, eta Iker Larrazabalek hori egin du. Arriskatu du, eta azkenerako partidari buelta ematea lortu dute. Oker espaldimanago 15nakoa izan da, azken berdinketa, hor jada etzen aurreko konturik inondik inora ere, jada Peio ere pilota dezente galtzen hasi da, eta erraztasunak ematen, eta hori noski konfiantza kontua ere izaten da. Azken finean, ez da txapelketa ona izaten ari, Etxeberria eta Rezustarentzat asko sufritzen ari dira partidaz partida,
biak ala biak, eta gaurkoa ez da salbuespena izan, Aurrekoan ere lehen zati oso ona egin zuten eta azkenerako bigarren zatian ies egin zien garaipenak mungian, eta gaur Hendaian antzeko zerbait gertatu da, eta azkenean bikote bat hain dinamika txarrean dagoenean, hain dinamika negatiboan sartuta dagoenean, hori etengabekoa izaten da, horri buelta ematea oso zaila izaten da, psikologikoki beti iraganeko mamuak etortzen baitzaizkie, eta gaurkoan horixe gertatu zaie Peio Etxeberria eta Rezustari ziur aski iraganeko mamuak etorri zaizkie, azkenerako hortxe erabate ez aurrera ez atzera geratu dira, Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak sekulako aurrera pauso eman dute, eta 18 eta 15 iritsi dira bigarren etenaldira, gero tanto bat egin dute, eta pentsa ziteken oraindik ere partidan sartu zitezkeela, eta beno, azkenerako garaipena Larrazabal eta Mari Ezkurrenarentzat, 22 eta 16 oso puntu garrantzitsua bigarren postu horren lehiarako, kontuan izan behar baita Zabalak eta Martijak aurretik Getarian irabazi egin dutela, eta beraz une honetan 3 bikote ditugu 6 punturekin, orain oso garrantzitsua da geratzen diren 3 jardunaldi hauetan, eta 11. jardunaldi honetan geratzen den honetan ere, emaitzak ikustea, zenbat puntu, tanto aberaxak aurreko jardunaldiak dena oso garrantzitsua da, eta gaurko garaipen hau ere Larrazabal eta Mari Ezkurrenarentzat alaxe izan da, 6 punturekin, aipatu moduan 3 bikote baitaude. Aldiz, Peio Etxeberria eta Rezusta zuloan geratu dira, orainik ere aukera matematikoak badituzte, baina ikusten ari gara, norgehiagoka dinamika zein den, hortxe. Ez dute tanto alde handiarekin galtzen, baina beti azken unean aurkarieki egiten diete, aurkariak gehiago izaten dira, gehiegi oparitzen dute, eta hori lehen mailan larrutik ordaindu ohi da. Gogoratu beraz, Larrazabalek eta Mari Ezkurrenako 22, Etxeberriak eta Rezustak 16, Hendaian.